dezagun suabe, gazteena ez baida ia nobedade. Leioaren azpian hain bakarrik zaude, nubait etorri zera bakunatu gabe. Nonbait honen bakunak badauka indarra, eta beste jendia da horren azkarra. Gara jontan etorri zera txirritarra, hau da arratsaldez lan egin dun bakarra. Zuzera beti lagun ta segura irrati, dana jiji jajaja, kaixo ta simpati. Zer esan horrelako giza seme bati, iker bakardadea txarra ez da beti. Hemen bakardadeak badu mila koste, naiz ta parean jarri altabosta poste. Gizonarek badauka fama eta ospe, Uraxe da Larraizko Vicente del Bosque. Del Bosque izatia omen bere xede, baino hemen Larraitzen da binai xelebre. Talde gitia igual beretzat mesede, astea suar batek botazun uere. Del Bosque antxe zegon leioan tilindan, ez dakit ziur gauza sanoa hori dan. Selekzionadoretzat Espainiaren gindan, ez dakit astea suarra berez joan eginda. Oi adurren aitadek gaztearen grinak, ala esaten zuen aritzen mitinak, baina ezin gera izan horren ez jakinak, bigote dun guztiak ez dira berdinak. Larraitzaldean haze bigote zerrenda, pelukeruan hartu zazue agenda. Baino horregatikan ez nioen benga, adurrere sarrita nola egoten da. Gure artean hemen atzeko konplota,
Andoni eraitzuidak ez pasaik inporta. Iker dudan zegoen konta edo ez konta. Benga Adurren aitan historioa bota. Ganaderoa dala gera jakitunak, ta kale umegin zestu asunak, Emilioren beia gaindira leunak, enzierrotarako prestatzen ditunak. Ta adarrak zorrotzak ditu alajaina, eta egainak ere alatu mingaina. Naizta asko gustatu txindokiren gaina, horregatik ez da maiz juaten egaina. Txindokita egaina entzunak nabarmen, alako krakateko bat intzidak hemen. Garai haietan nere grina eta atseden, 6 aldiz joan ninuan ijaio baino lehen. Marka bota du baina agian desastre, bata hain beterano bestea hain gazte. 35 urtetan ibilia aske, ez da rekorra handia 6 aldiz nik uste. Lehen joate omentzan ia egunero, baino azkenen esan du 6 bat aldiz edo. Ta geroztik Winston zar horien bezero, behin ere ez da juan ni jaiota gero. Horretan duda zeukat horrela, noran zeroriko dan dudaren horbela. Egia da 6 aldiz joana naizela, baina ez segidan Iker karrera bezala. Arek ez du ibiltzen pauso xugabea, hanka jokua ere dauka dotorea. Nerekin konparatu zea bildadea, nire Iker naiz baina karrera igabea. Olako izardiri zuk aldiz gutxitan, ua gora joaten da egunean bitan. Baino ez gaitezen egon korrikan irrikan, Iker nik gehiago zure inbiritan. Iker
Zubeldiakin badaukat fedea, itzak ondo tolesten hortan da trebea. Hortan honen aiz bakoitzai berea, karrerak ez zeukak ire karrerea. Naizta mendian pasanik ere denbora, azkenakoan nintzela denbora asko da. Orain jarria zaigu izerdian moda, beran bota ezkero zertan joan gora. Zuk hemen bota dezu arekan bezala, eta arek oiago gora joan ala. Ark hemen motxilata buruan frontala, gaur eguneko moda ez da egun normala. Gaurtana da isostar relojua marka, baina hobe genuke hortatik ezkalka. Hartu degun bideaik bukaeraik ez dauka, has gaitezen puntutan tiki eta taka. Urbiko hartzaiak edatoz aralarra, hemen guek badute hangoen beharra. Elbita Mikel onak amaia ez txarra, sartu zaigu baino badauka indarra. Baino neguko hilak haindira gogorra, Udakoak ematen dutela oporrak, urte guztian dira hau ere oskorrak. azu nola botatzen dituzu behorrak. Urbiako hartzaiek zer nolako famak, erakutsi dituzte egindako lanak. Eurek irabaziak omen dira danak, Aurten aste betean aspertu diranak. Baina urte guztian saia eta saia, beti izaten dute zerbait egin nahia. Bersoa degu hoien momentu lasaia, ardin izenean behiaren gaztaia. Idia zabalguak badu arrakasta, Ikerrezadi pasa horretatik basta, Katxinek egin dio buruari azka. azkenian jaten da Filadelfia gazta. Iker Zubeldiak zerbait kontatu du jaio, parean ikusten dut eta zeharraio. Hau beti ibiltzen da pekatu karraio, Trampa iten dunari okurritzen zaio. Gaztaia famatuta mokaua tartari, orain denak
pijotzen ez algerari. Nere puntu gaudegu bombaren atari. Ez diat pentsatuta pixkaten eonari. Ta hartza haiek mendian horren beste asti. Ala egiten zuten doaindik doazti. Lehen ala izaten zan gaur ere bainoski. Lehen jaten genuen zomorrota guzti. Ta orain zomorroa daua jaten duena. Alba da bukatzen du platereko dena. Idiazabal gorbea hori da dilema. Gustokoa zein dezun uraxe honena. Idiazabal gorbea edo araiarra. Nik oraindik handauka probatu beharra. Panik aldatzen hasteko ez dut garailarra. Gaztairi ganonen ategu ze amarra. Ze amako gaztaiak nolako brillua. Norbaitek pasatuko dieze pilua. Gaztandegin zabaldu zazu pestilua. Gaztaren honena da sagarmen brillua. Urbiako hartzaiekin hasita ospera. Beste puntara danok joan gera ostera. Berriro bueltatzeko badago aukera. Ara zarauztar danok pijuak ez gera. Ia hor nunbait joan da lehenbiziko lana. Hori zen emateko guk euken eukana. Hau da deskapotatu zarraren esana. Venga hartu dezagun zerbezatxo bana. Zerbait utziko zuen, lehendabiziko jardunak, deskantsatuta indartsu gatoz, mikroatzeko zaldunak, ea bukazen asmatzen degun, nik eta nere lagunak, orain aipatu behar ditugu, lehen aipatu ez ditugunak. Alare danak ez esatia obelitzake aukeran. Astakeriak ta txiste txarrak maiz joaten dira hileran.
asko joan dira egan, ez dakit lana zeukaten edo, gaizkiari ote gera. Iker ta biok zerbeza bana, atzeko maian gainean, pentsazazute orain gaudela onenaren onenean. Zein dan berean erea zein dan, azku zaigu azkenean, baina onena ematen dugu, dana denena denean. Etxeko nausi jauna hor dago, sasoi honean gainera, hartzaia eta alkatearen ez dira etorri gainbera, soinu joleak eta gazteak beste kuadrilla gainera, orain gaietik sobra daukagu, nondik hasi behar gera. Gaztearentzat zarran ondoan, horren leku erosoa, tartean ume batzuk ere bai hainbiente airosoa. Egia esan poza giroa ederra dago osoa, lehen kuadrilla xelebrea zen, ta orain kuriosoa. Nondikan hasi aukeratzea, ziran Ikerren esanak, nere begiak dira bigarren mailan txokora joanak. Hortxe dauzkagu ingurutako emakume eta damak, gehien kantatu dutenak eta gehien igurtzi diranak. Aipatuta eskuz esku, soinuan hotxa entzuten dute, ta kriskitinak babestu, danak ezkera berdin zartzen, entzulegoa siniestu, gizonak erdi errenka eta andrak dantzarako prestu. Soinu joleak hasi orduko ikusi jadegu guke, kantuzta dantzan emakume, ze poz eta ze bertute, ure peleko hartzaia bestuz, lau harin truke, guiru atetik sartutakuan, penalatza hartu dute. Mundialeko selekzio bat, nahiko potentea edo,
Egin leike hor 11 daude ondo kontatu ezkero. 10 jokuan jarri litezke eta beltzezkoa portero. Pelotero esan duenak ez zuela hau espero. Oraindik ondo gogoan dute Erromeriko langintza. Urte batzuek pasatu arren hori ez da nez baldintza. Ze inbidia ematen duten, ematen dizuet izan. Ure peleko kantak abestuz, ardo preskotik dabiltza. Ure peleko hartzaia ikantu tardo freskua itxurruta. Baino oraindik hain mundiala nola etzaigunez buka. Talde eder bat osatzen dute bat porterotzat hartuta. Ikusi behar orain hor dagon del boskek aukeratuta. Del Boske dugu hautatzailea, ezin zun izan bestela. Ta 11ko horrexek dauka, gaur futbolari papela. Jokaliteke modu batera, onela edo horrela. Baina egia hemen ta beti, barrak agintzen duela. Ekipo honi ikusten diot, nik finalistaren planta. Argentinakin konparatuta oso indartsua data. Medio kanpotik pasatzen bada, luzauko diote hanka. Ta penaltia pasatuz gero zarta igara bat galarta. Ta behin arekin eman ezkero ez dira joango inora. 11 jarri zelai gainean eta egin behar proba. Naiz tikitaka posesioa izan gaur egungo moda. Emakume jokatzen dute beti kontra erasora. Garai bateko abesti denen, letraren buruzko jabe. Kantu gira bat antolatuta seguru xamar handaude. Gure esku dagon gizak altera, albada etxetik alde. Zer da munduan ere adineko emakumerik gabe. Copa del Mundo ibazi naita, hor daude hainbat printzesa. Praka motxetan hortxe dikoaz baloi batekin babesa. Arrazoi txarra
erantzun hon bat sorpresa, fuera de juego harrapatzea ez da izango erreza. Copa del Mundo gora eta bera ikerrek zenbat igurtzi, jakinduria apurtxo hori behar baitu erakutsi, zuk aukeratu zein aterata eserlekuan horrutzi, baino bena da berak ez dula partidurik ikusi. Emakumeak ta mundialak hasi gera ikamikan, joan zaitezte kontra dagona hartu dezagun harrikan. Han ez da sobran Mari Joserik, ez da sobran Pilarrikan, ta ez daukazue Kristiano baina depilatu beharrikan. Ekipo ona izango zala, hasi aurretik banekin, Mari Jose eta Jose Maria doaz Niño Jesusekin. Ekipo ondo funtzionatzen du, nunbait Pilarearekin, ta mundiala ibazileike Lurdesen mirariekin. Lurdesen hori esan dezuna, posible izan aliteke, zelai berdera atera eta zei zerdita zeneke. Ja mundiala aspaldi hasi zen, beraz ez ametxez bete, baino oraindik Eurokopako bastante garai zaudete. Zuk botatako bersoa gendun, on ustekoa kutxuna, naizta itxuraz izan alako eskuzabalta txukuna. Inola ezin ontzat hartunik, lagun mujikan jarduna, aritz edade bat izaten da bastante garaiz ez duna.